egin degun bezalaxe gogoraraziko ditugu hainbat eta hainbat Donostian bide luze honetan bere bizitza galdu intzutenak bai frenten, baina baita ere hirian bertan. Hor, eskuinaldian badezute hainbat datu eta bereziki epaiketari gabe inungo defentsari gabe akatuak fusilatuak izan ziren 381 381 Donostia beraiei gure mutxurik handiena. Frankismoak ez zuen bakarrik genozidio bat sortu, genozidio fizikoa, baita ere linguistikoa ere, genozidio euskerarekiko, eta honetarako denok ezaguna dezuten Donostiar Jon Urrutiolegik hitz egingo digu guk jarritako bertsolari moduan gaia 1936ko eta euskera. Besterik ez, mila esker. 1936 euskara eta Donostia. Hona hemen ekitaldi honetarako eskatutaidan interbentzioaren titulua. Labur-labur arituko nahi. 8:30 hasi da, dakizkizuen gauzak berriro errepikazteko. Zer esan dezaket berririk euskarari egiten zaion pertsekuzioa? Bihotza zauritu egiten zaiz urte madarikak gure hizkuntzari ekarri zion kalteaz pentsatze utzarekin. Genozidio fisikoaz gainera, Hego Euskal Herri osoa harrapatuko zuen tsunami kultural amaiezin bat abiatu zen urte hartan gure aurka. Gaur oraindik ere, gure hizkuntza indar sendoez kaltetzen duen tsunami suntsitzaile berbera. Normalean, Abraham Cristiano, esan ez erdaraz, mintzatzera behartzen dituztela esan ohi dugu. Euskaraz hitz egitea galarazia zegoela alegia. Tsunamiak gehiago harrapatzen zuen. Kamarada, tienes la obligación de perseguir y destruir al judaísmo, a la masonería, al marxismo y al separatismo. Destruye y quema sus periódicos, sus libros, sus revistas, sus propagandas. Etxean bakarrik erabil zitekeen euskara. Ez intzutelako familia bakoitzean, etxe barruan, guardia zibil bana ezarri. Hilerrietatik euskarazko idazkun guztiak kentzeko agindu zuten. Hildakoen memoria ere ezin zuten errespetatu. Donostiako El Diario Vasco honela zioen, que se mande suprimir los letreros euskéricos de mal gusto porque son trágalas que por su amargor separatista se atascan en nuestras gargantas afónicas de gritar viva España. Donostiako kaleetan ikusitezkeen emakumezkoak buruko ilea arrasean moztuta, baina erdian bandera espainolaren koloreekin lotuta motos bat erdia zutela, denen lotxagarri paseatzen euskara besterik ez egiten hizkuntzan hizketan harrapatu dituztelako. Tsunami linguistikoaren olatu errepresiboek gaur oraindik ere indar handiegiz jotzen dute gure euskararen kostaldea. Ez daukagu euskaraz normal bizitzeko eskubiderik, ez da urrik eman ere. 36ko tsunami hura eragin zutenen ondorengo zuzenak eta geroago erantzi zaizkien asko arrogantza euskararen aurka makurteliak jokatu, euskararen normalizazioa trabatu eta eragutzi nahiri. Ingelesa hiruaren hizkuntza bezala sartu nahi dute irakaskuntzan. Ez hain duten ingelesaren aldeko bat bateko interes bizia sortu zaielako. Euskararen orduak murriztu nahi baizik. Hizkuntza bat ongi ikasteko metodoa immersioa izanik, legez galarazi nahi dute metodo hau,
euskararen agonia ahal duten neurrian luztatu nahi dit. Ikastolen aurkako eraso falsuak bezain ugariak noiz nahi agertzen dira prentsan, telebistan, irratietan. Antonio Mingotek 2008an publikatu zuen txiste grafiko batek non agertzen baitzen mutil gazte bat liburu baten aurrean eserita onera zioen. Estudia en euskera. Es una víctima del terrorismo, aunque él todavía no lo sabe. Antzeko eraso mediatikoak erruz jasan behar izaten ditugu. Administrazio erakunde ofizialetan lehenengo hitza euskaraz adieraztea maiz gertatzen da euskaldunaren amorra garbi. Erakunde ofizialetako funtzionarioen euskalduntze prozesuak lotsagarriak izan dira eta dira. Euskaraz atenditzeko beharrein bat zenbatik ikasi du? Erizetatik ere euskara desagerrarazi zuten ia erabat. Igande goizeko lehen meza bakarrik eman zitekeen euskaraz, herri batzuetan. El diario Baskon zirimirik. Duele verdaderamente oír que a un chaval le llaman a voz en grito Manol o Joseba. El crío no tiene la culpa ni ha cometido ningún delito. Para que su propia madre le apedree con esa fonética de Bolapú. Elebita zuen izenean gaztelaniaren kontrako giroa sumatzen dela azpimarratzen dute. Baina non bizi gara? Atzerritik etorri den imigrante batek eskubide osoa dauka nik berari espainolez egitea exigitzeko. Baina nik ezin dut bera niri euskaraz egitera behartu. Konstituzioa bere alde dauka, nire kontra. Eta hau Euskal Herri honetan gertatzen da, baina non bizi gara? Gaur oraindik ere militantismoan oinarritzen da euskararen aldeko borroka. Tristea da hitz hau erabili beharra demokrazia deitu zaion 30 urteko periodo luze honen ondoren. Familia eta guraso asko ari da lanean gogor ikastolak aurrera ateratzeko. Eta okerrena da egoera linguistiko honi ez zaiola irtenbiderik dituzten. Norbait pentsa dezake errazena egiten ari naizela, euskararen egoera txarra dela aitortzea. Ez dakazue arretaz ikusi bezerik Avenidako kioskoak. Valladoliden, Madrilen edo Malagan zaudetela pentsa dezaketela. Konstituzio espainolak setiatua dauka euskara, eta bere menpekoa den estatutu honekin ezin da inola ere euskara normalizatu. Ezinezko proiektua da. Batzuetan iruditzen zait fikzio izugarri bat bizi dugula euskararen inguruan. Ez dut bitibismoa arrotu nahi. Hau baliabide merkea izango litzateke. Benetan da txarra eta eskasa euskararen egoera. UNESCO bera zailkatu du euskara galtzeko bidean dagoela. Ez galtzeko torian, bai bidean. Ez dizuet baikorrak izateko ilusioa zapotzu nahi. Ez da gutxea horik ere. Baina euskararen egoera ez da hon. Ez dago bere iraupena segurtatua. Eta kontuan izan Franko hiltzela, baina frankismoak bizirik dirauela. Euskari dioten gorrotoagatik oraindik ere legezko eraso gogorrak daude jasateko. Begira, bi gauza nabarmendu nahi dizkizueke. Ba, hizkuntza batek ezin du iraun normal eta luzaroa desagertu egingo da herrialde subirano baten hizkuntza administratibo, nazional eta ofiziala ez bada. Lurralde subirano eta independente bat ez badu bere garapen normalerako. Eta nazio subiranotasuna lortuko ez dugu bitartean, euskararenak egin du.
aterako duak non gauden. Bi, herri baten historia arteak, herriak izkuntzen arabera zainkatu izan dira. Hitz egiten duguna gara. Gu euskarak egiten gaitu. Herri baten espirituaren odola izkuntza da. Euskal Herriaren espirituaren odola euskara da. Ez ezagun hau inoiz ahantzi. Eskerrik asko entzuteagatik. Thank you.
justicia efectiva. Los derechos a las víctimas de la rebelión militar de 1936, el franquismo y el terrorismo de Estado a la justicia efectiva, a través de la articulación de medidas y medios dirigidos a las víctimas para que estas puedan acceder a la justicia, a través de los medios necesarios para asegurar las mínimas garantías procesales a la realización de la defensa de su causa. Este derecho se conculca en la medida en que no existen programas y políticas públicas dirigidas a garantizarlo, y además se rechazan todas las propuestas de adición a las propuestas de la CAP y a los territorios históricos dirigidos a abordar efectivamente la garantía del ejercicio de este derecho. La inacción de la abogacía y la fiscalía del Estado es otra muestra más de la situación de conculcación de nuestros derechos. La actividad y las manifestaciones de afinidad con los postulados franquistas por parte de organizaciones y personas, muchas de ellas vinculadas personal y familiarmente en el régimen franquista, aunque nunca han desaparecido, han proliferado de manera exponencial en los últimos años. Manifestaciones de Falange, la financiación por el Estado de fundaciones como la de Francisco Franco, declaraciones como las de Mayor Oreja, describiendo el régimen franquista como una época de extremado placidez. La negativa de corporaciones, instituciones y personalidades civiles, militares y religiosas a condenar el franquismo y sus consecuencias, su negativa a retirar simbología e ideario franquistas. Ante todos estos hechos y actividades, la Administración de Justicia no ha ejercido su labor de garantía de derechos de las víctimas. Su actitud condescendiente y en muchos casos claramente protectora de las personas e instituciones impulsoras y ejecutoras de esas actividades son claras muestras de la implicación de ciertos sectores de la judicatura, así como de la abogacía y de la fiscalía del Estado, en la vulneración de nuestros derechos como víctimas. Todo ello hay que denunciarlo. Se está produciendo con la complicidad de los actuales dirigentes de los partidos, sindicatos y personalidades que, mientras se manifiestan contrarios a tales actos, las amparan a su vez con su inactividad política, institucional y judicial. Comisión de la verdad, ya. No olvidamos y seguiremos repitiendo hasta la saciedad. Comisión de la verdad, ya. Es que ricasco.
baita Odon Elorza bezalakoen genozidio frankista biktimen aldeko politikaren oinarria, lore gintza. Handik hilabete gutxira, Madrileko parlamentuan, PSOEk EAJaren abstentzioarekin, bat egin zuten berri hori PP-rekin, 1917ko amnistia legea bertan bera usteko bloke nazionalista galegoren proposapen baten kontra. Jakina, punto finaleko lege hau da frankismoaren gizateren aurkako krimenen impunitatea mantentzeko oinarria. Orduan, Odon Elorza bezalakoak isilik geratu ziren biktimen aurkako saltadaren aurrean. Genozidio frankistaren biktimen eskubide bakarra zera baita. Hainbat politikariek antolatutako autobomboko ekitaldietan lorontziak izatia, beraien propagandaren apaingarri utza. PSOE, PNV, Convergencia y Unión eta PP beraien eguneroko praxian frankismoko arduradunak babesten ari baitira azken 35 urtetan. Babestu beharreko jagina, esate bateako PP-ren ohorezko lehendakaria eta Espainiako konstituzioaren aita Faragay Ibarne, frankismoaren ministroa eta krimenen kate luze baten arduradun politiko zuzena baita. Babestu beharreko arduradunak
zeren eta egungo estatu burua bera, erregea, erregimen frankismaren garaian estatu burua izan baitzen hainbat aldiz. Legedi espainolak udaletxe honen pleno aretoan presintu behar duela esaten duen errege berbera. Lege lotxagarri denetan, bere udaletzean estatu buru frankista baten erretratua inposatzen diona genozidio frankista alako punturaino jasan zuen hiri bati. Jakina, alakoetan Donostian aizia bera ere ez du nahi inposatzen digute bandera frankista mugitu nahi. Hirurita amabosgarren urtemuga betetzen da Donostian tropa frankistak sartu ziela. Baina 1977 urtean, oraindik ere kalea hauetan, polizia frankistak herritarrak eraitzen jarraitzen zuen manifestazioetan, tortura jarraitzen zuen kuarteletan, eta estetxeak preso politikoz bete ditzelea. Zoritzarrez urren urtetan ere, erregimen frankistaren impunidadeak estatu terrorismoaren mota ezberdinen jarraipena ekarri du. Intensitate gutxi edo gehiagorekin gaur egun arte. Hori izan baitzen, 1977ko amnistiaren legea eta aparatu frankista guztien jarraipenen ondorio zuzena. Estatu terrorismoa moto ezberdinen jarraipena eta jakina. Ez bakarrik impunitate kriminalentzat, baizik eta biktima gutxiesten eta beraien memoriaren manipulazioa. PSOEk eta PNVek horren historikoa frankismo soziologikoaren eskuetan utzi dute 75 urte geroago. Frankistek eta beraien ondorengo biologiko eta politikoek erabakitzen dute noraino ailegatu daiteke horren historikoaren erosein mundia. Testuinguru honetan, genozidio frankistaren eta estatu terrorismoaren biktimei egia, justizia eta erreparazioa kostumideak ukatzen zaizkie eten gabe. Laister, abiatuko dute Gasteizen, ponentzia de biktimas generadas en un contexto de motivación política deitutakoa. Genozidio frankista den eta estatu terrorismoaren biktimen ponentzia izan behar zena, izeagatik hasi dira edukine sustutzen. Lotsagarria da euskal gatazkaren izaera politikoa etengabe ukatzen duten berberek orain beraien espaleko kriminalen egintzak zuritzeko motivazio politikoa aipatzea. Lau izetara gogoan oroimen historikoaren zein biktimen elkarten koordinadoratik argi dauko hau zein den bide bakarra. Nazioarteko legeriak markatzen duena. Ez dugu onartuko berriro ere biktimei burla egitea. Egia, justizia eta reparazioa. Eta guzti hau bideratzeko tresna egiaren batzordea. Beste guztia, biktimak gutxiestea eta kriminalen egintzak zuritzea besterik ez. Omenaldi utzen fasea gainditu beharra dago. Eta amaitzeko deia udaletzeko, Donostiako udaletzeko agintari berri dei. Biktimen gaian benetako konpromisoa hartzeko, nazioarteko legeriari heltzeko, oroimen historikoan eta genozidio frankistaren zein estatu terrorismoaren gaia lantzen egun elkartekin elkarlana jorratzeko omenaldiz haratago eta behingoz egia, justizia, kalteordaina eta berria zerrikatzeko bermeak jorratzeko zera jakina. Hau guztia gauzatzeko egun daukagun tresna bakarra egiaren batzordean bidea dela. Donostiko kasuan, Donostiko egiaren batzordea legislatura honetan bertan abitzea. Zuen aurrian dezute maila horri pinita, atera berria den liburuaren aurkezpena igo dugu. Eta ondoren, Ansoren artxistua joaz, eskeniko digute, ba, monolito, behinbeniko ez den, monolito honen aurrian, agurra dantzatuko digute. Yo no voy a tomar a vos.
ondoren Donostiako errepresioari buruzko lehenengo azterketa sakona argitaratu dugu, edo argitara eman diogu. Bazen garaia, ez? Egia da, berandu egin izan da, baina guk estaldi edo tapatu egin ditugu beste batzuek egin ez dutena. Azken finean guk egin duguna da gurearen oroimena ekarri, eguneratu. Han pasado demasiados años, demasiados, y hoy podemos decir que nos acercamos a lo que fue el mapa de la represión en Donosti. Casi 400 fusilados, 780 niños al exilio, 1.140 presos, 490 muertos en el ejército vasco republicano. En fin, detrás de todo ello, un nombre, un apellido, y sobre todo, 75 años, o 70, o 65, los que fueran, de silencio. Lo único que hemos hecho es ser notarios de lo que durante todo este tiempo han guardado, sobre todo, las mujeres, las viudas y las hijas de todos aquellos. A ellos les debíamos algo, y sobre todo a ellas. Vaya por ellas, que están aquí, nuestro más sentido homenaje. Que no tenemos ningún tipo de vergüenza, que estamos orgullosos, orgullosísimos de los nuestros, de los de ayer, de los de hoy, de todos ellos, que en el libro aparecen escritos con letras de imprenta, pero de aquí a muy poco tiempo los vamos a tener en todas las calles, pero no con letras de imprenta, sino con letras de oro. ¡Gora guta guta ra! Eta lore txoka, badakizue, badaudela.